Hasteko sentsazioa eta bukaerako pentsamenduak dire sensazio super goxoa eta positiboa, sentitzen dut ikasi dudala pila bat, bai lan egiteko moduagatik, bai bertako jendeak erakutsi didan gauzengatik, eta ezagutu dudalako Nafarroako bertze errealitate bat, bertze herri bateko errealitate bat, bueno, intuitzen nuena edo uste nuena pixka bat beti ezagutzen nuena, baina desberdin da bertakoen eskutik deskubritzea eta hori, bueno, da kriston altxorra, ez? Eta niretzat luxu bat hori egin ahal izatea eta parte hartu ahal izatea horretan. Gero, prozesu artistikoari buruz, ba, bueno, hasierako ezjakintasun hori, kosta zait pixko bat, deseroso egotetik eroso egotera ezjakintasun horren barrenean, kosta zait pixka bat, eta nik erranen nuke beraiei ere, Gardeko herritarrei ere kosta zaiela, bueno, lasaitzea, konfiantza hartu eta erratea, bueno, ez dakigu ongi nora goazen, baino iritsiko gara nonbait, ez, eta bidea da garrantzitsuena, eta orduan, bueno, hori kosta da pixko bat, uste dut hor dagoela ere proiektu honen xarma, ez, ez jakin nora zoazen, baino ez izan sobera, ez dakit nola erran, emaitzari ez begiratzea gehiegi, baizik eta bideari. Zentzu horretan badaude holako momentu puntual batzuk, aipatuko nituzke, holako inflexio puntu batzuk edo, ez, Gardeko prozesuan. Bat da, bueno, badakit, Landarteko ekipoak eta lehenagotik egiten duen, prestatze lan hori, eta artista ailetzen den momentu hori, bon, hor holako, elkar ezagutze, ez, eta badago sekreto puntu bat ere, eta niretzat garrantzitsua izan da ere sekretismo hori, ze gero erabili dut, gero, bukaeran ere erabili dut, sekretismo horrekin saiatu naiz bukatzen, proiektua. Behin ezagutzen dutela artista eta elkarrekin hasten zaretela komentatzen, ba, artistarekin, ba, jo, ze galdua gauden denak, zer egingo dugu, ez dakit zer, nondik joko dugu, aipatu dudan deserosotasun horretan kokatu arte eta elkar konfiantza bat, eduki arte, ba, hor badago prozesu bat, eta bertze inflexio puntua erranen nuke izan zela, ba, ja badakitenean zeri buruz egingo dugun, edo gai bat jarri nuenean mahai gainean, eta hor nik uste dut lasaitu zirela, Gardeko herritar lasaitu ziren, bazekiten intxaurrondoei buruz izango zela, intxaurrondoek gauza pila bat erraten diete, beraien historiari buruz, beraien izaerari buruz, orduan beraien paisaiari buruz, eta uste dut hor lasaitu zirela, eta gero bukaeran nik uste dut jakin dutela apreziatzen, bueno, ba, prozesu honek eman diena, eta hori zen igual nire beldurrik handiena. Nik zer aportatzen ahal diet, ba, arte garaikidearen, tokitik edo, eta edo praktikatik. Eta abisatu nien hasieran gehienez ere nik igual ikuspuntu bat edo bertze ikuspuntu bat ematen ahal niela, beraiena hornitzeko edo bertze gauza begiratzeko bertze modu bat. Eta uste dut horrekin bukatu dudala, eta haiek ere eskertu dutela, ba, kanpoko begirada hori, eta beraien gauza bateri buruzko bertze iritzi, bertze begirada batzuk, eta uste dut hortaz izan dela, proiektua.